Ondo etorri denoi, aurten 8. zapijaztea, eta bukaeran igual ahaztu ingo zait, eta ezerren aurretikuk errexena egin deu, etorri maien esei, earki jan, earki ean, eta bertxok entzuteko prest jarri. Baina, horrek lan bat baduk atzen urteroko modun, bakit gaur goizetik, 8 zuetako zenbaitzuk hementze biltzetela, beraz, bai, Peiota, Mariaje, Karmele, Idoia, Luluaga, Julen, eskerrik asko, danoi. Teknikariei ere eskerrak eman nahi nizkeen, hor dozi eta kukui, baina ikusita gauzen nola di joan, igual bukaera arte etxengo dut, teknikariei eskerrak emateko. Eta nire partez batez ere eskerrak Alaitzi eta Saroiri, gaiek nahiko gerra eman dizuet, Saroiri bestela ere ematen diot, baina gaiek jartzen, hainbeste buelta eta saioa horrelako mimoz prestatzen laguntzeagatik. Pentsatzen dut, ez dakit, ordute erdi, ordute 3 den inguru edo izango dela saioan, nunbait hor, goatu, azkenen saio normal bat da, baina zapijaztea dela eta bukaeran irabazle bat beharko deula, zapidun bat beharko deula, eta hortarako dauzkezue txarteltxo hoiek, azkenengo agurren aurretik eta bilduko diteunak, eta egin behar dezuen bakarra da, isa bat egitea, baina kasu honetan ez Diana bezala, baizik eta gustokoena dezuenaren isa hori. Ondo entzuten da, ez da? Guztuke bai. Hasi egingo gea ordun, aurkezpenekin, agurren aurretik, nigandik gertuen xerita, zuen iladanon ezkerretara, Eneritz Artetxe Izagirre. Aner Peritz Manterola. Maider Arregi Markuleta. Eta ez dakit iazko zapia defenditzera edo berriaren bila, ez dakit zertara etorriko zan, 4. Julio Soto Ezkurdia. Ohitura gala agintzen du eta saioa agur banarekin hasiko dugu. Arratsaldeon mai bueltak beti, poza ematen dit neri, are gehiago astea joan, baldin bada luzegi. Ta Zaldibiko plaza, oarkabezin pasa, beraz hasi eta segi. Gaurkoa ere poza emateko, modukoa izan bedi. Gaurkoa ere poza emateko, modukoa izan bedi. Arratsalde on denoi saioa begiko,
azaroko larun bat batean neurriko. Negua hotz dagor kolore gorriko, behar dira txaketa fularta forrito, zapi bat ere ez da gaizki etorriko. Kanpoan hotza dagoenean, ze ondo zuen ondoan. Lagun zar batek esandakoa, darabilkit gaur gogoan. Dena erdizka eginezkero, ez da ateratzen doan, ordea ondo eginezkero, ez du zertan ondo joan, guk dena bikain egingo dugu, eta ea nola doan. Kaixo zaldi bizindagizuet, gogo handia dudala, beti urduri bersoa sortzen baita bururatu ala. Iaz kopla bat horrutzi nuen, mutua edo utxala. Zindagizuet aurten guztiak kantatuko ditudala. Zapi jazteak badauzka ezaugarri konkretu batzuk edo eman dizkiogu, eta horietako bat da saioa librean hasi ohi dugula eta saioa librean bukatu ohi dugula. Beraz, lehenengo bikoteari, Neritz eta Aner, nahi baldin baduzue handian, 8ko handian, librean hasteko eskatuko dizuet. Gaur kontarako laukote oberik, ezin ziteken izenda. Naizta urteetan luzea izan, den zapidunen zerrenda. Heldu orduko ipini gara, ia honetik irten da. Presioik gabe entzun baitugu, beti ondo irteten da. Alere denok batera goaz, hemen ez gaude bi bando. Aiek eta gu albada ezkara bi aldetara joango. Zer gertatzen da betiko ona gaur ezpadi joa ondo. Pentsatu nahi dut gure errua soilik ez dela izango. Zaldibiz zerbait badakigula, erakutsi daigun behintzat. Herri askotan aurkitzen dira, bertsolarion ametsak. Zapi jaztean naiz osin berden, astindu sarritan ertzak. Segi aurretik jakin nahi nuke, zer da Zaldibi zuretzat.
Ba osin berden bialdiz izan naiz osin alderen jatorri. Aretoan behin frontoian bitan iaia jartzen naiz gorri. Nik ja etxea esaten diot Zaldibi inguru horri. Ta jaken ere etxean gauden eneritz ongi etorri. Zenbat dakizun esaten segi dezakezu igual luzaro. Nola zapaldu izan dituzun berdin hemengo zein hango. Ongi etorria zuk ematea egin zait pixkat arraro. Nik denetan kantatu nuen zuk baino lehentxeago. Noski urteako laxe doaz, bizitzako abenturan. Hau ondo biok ezautzen degunik ez dut jarriko dudan. Baina otordutan beti egon gara iaia lertzeko mugan. Fallo bat egin dut ez dut ulertzen zergatik gosaldu dudan. Haunditzen eta haunditzen doa, otordu denen eskala. Eta gaurkoak beste batzuei egingo die itzala. Naizta askotan aritu hemen, ondo joatea ojala. Aner kantatu dezagun beraz lehena balitz bezala. Noski olako tordu batek horixe du merezita. Lehen platera eta bigarrena nila nengoen etxita. Bukaerara iritsi gera herri osoa irentsita. Inporta ezpadu kantatuko dut brageta bera jetxita. Alata guztiz aritu baietz aner seguru, seguru. Naiz hasiera eman diogun hemen biok buruz buru. Brageta ireki eta etxean egotea du helburu. Ez esan inoi esan dit eta gero berak kontatu du. Bai pentsatu dut lehen momentuan sekretua izango zela. Baina ingurura begiratuta ze panorama krudela. Ikusi dugu mediatikoki hau bete dute horrela. Ta iruditu zait horko kamara oso goian dagoela. Guk ere soa luzatu nahian hainbat kamera jatorri. Brageta zabal edo itxita eta bi masailak gorri. Hemen gertatzen dena hementxe, geratu ez konta inorri. Baina Julio eta Maider ere ez dira alperrik etorri.
Noski laukoa aukeratu du gaurko zaldibiko poltsak. Gu biok soilik ezkara etorri ta sozidadera pozak. Beraz pasatu mikroak eta alda daitezela hotsak. Ea zer moduz dauden bi hauen sabelak eta ahotsak. Maider eta Julio, alperrik etorri etzearetenez, ikusi dezagun zuen praketak eta hotsak nola dauden, eta egin zuek ere lehen saioa librean. Sabelak tope daude, dirudite aurdun, hauek bukatu dute guk segi dezagun. Eneritzek ziona hartu nahi dut lagun, zuk lehen aldiz gixan ezin duzu jardun. Iaz egin bainuen nik hemen erdia, oraindik badut gogoa eta energia. Bersoa nolatan den nago igerria, saioak bezala zarrata beti berria. Zarrata berria da, bera den zatia, baina ez dugu egingo talde terapia. Galdera bat daukat ta nahi dut zergatia. Nori eman nahi diozu aurtengo zapia. Iaz aritu nintzen postura trasteko, orain enagon bezala lotura askeko. Esperantzarik aurten ez irabazteko, tokatuko zait igual gaur zuri janzteko. Beraz egingo dizut, igual zuri kasu, ez litzatekelako hori enbarazu. Librean hasi gara segidan nitazu, gustora hartuko nuke lagundu zaidazu. Bale emango dizut laguntza epela, nik unibertsoari hemen akapela. Tratu bat eskaintzen diot firmata papela, gaur zapirik ez eta gaur 8 txapela. Txapela litzateke guztionen ginda, araino joango zara bertxotan jakinda. Hori entzunta nago sinistu ezin da, hemen dugun kandela itzali eginda.
Iaz aritu nintzen alako torero, eraman nun zapia hain polita gero, salan zintzilik daukat bitxintxetez edo, ta hautsak entzen diot astero, astero. Hautsak entzen diola, hor bota du ozen, trapua etzaigu ez hain gaizki etortzen. Ordea esatea ondo egongo zen, Julio baldakizu zuk zapiak lotzen. Bizitza edo zapia hartzen dut abaila, biak antzeko dira beti da batalla, korapiloak egiten nik badaukat maila, egindakoak askatzen oi bai dela zaila. Horretan izaten da alako pikea, askatzen zuetzara beraz elitea. Naizta ondo legoken hortan jakitea, ez da horren erresa ondo egitea. Bigarren zapi bat ez da kalteko sekula, gaur ere hain lortzen badut nik matrikula. Baina listo, zapia enaiz hain ahulan, beraz animo eta goza dezagula. Maider eta Eneritz, zuebi jarriko dizuet lehenengo gaia. Azken hilabeteotan, herrian izan dugu nahiko kontu eta komeria kamera bat jarri dutela eta kale nagusian. Kotxeen sarrera kontrolatzeko omen da, kotxeen ari ez, baino bai kameren gaiari heldu nahi nioke, Maider eta Eneritz. Maider, zu kaleetan kamerak jartzearen alde zaude, segurtasuna ematen dizulako horrek. Eneritz kamerak jartzearen aurka dago, kontrolerako direla pentsatzen duelako. Neri gogorra iruditzen zait, beti biharko eguna. Neri iluna iruditzen zait, zuretzat argitasuna. PNV dut nire alderdi, polizia dut laguna, eta balore garrantzitsua ez alda segurtasuna. Azken aldian edabidetan aditutako albisten, kontra nago ni naizta kaletan
aritu kamerak pizten, grabazioak ia denenak aurren edota artisten, segurtasuna bermatzen dunik zuk ere ez dezu sinisten. Egia esan gustukoa dut, kameren argi gorria, eta ertzaintzak jasoko mendu, delituen jatorria. Nik dena nahi dut ondo jasota, ta udalean horria. Delinkuentziai inoiz ez diot eman ongi etorria. Udaletxean zabiltzatenok, ustez zarete aditu, baina egitan ez daukazue, ez horren beste meritu. Judizialki ez eduki, behar beste zirrikitu, zure alderdiko bulegoetan jarri izan bagenitu. Nere alderdiko bulegoetan zenbat anaita lengusu, bati sobrea ematen diot, ta besteari bimuxu. Kamera batzuk ikusi eta estu sentitzen zaitut zu. Horrela bada ezkutatzeko zeo zer izango duzu. Berriro ere egin diguzu alderdiko propaganda. Berdin anaia, berdin lengusu, aurre kontuei demanda. Eta gaueko segurtasunak egin aurretik eztanda. Ederki asko saldu duzue, aizpentzat dela esan da. Hain lasai nola esan dituzu, alako tontakeriok. Aizpata anai ez du inporta, pertsona gara guztiok. Kamera aurretik pasatzen naizta, lagunak berata biok. Eta bestalde dagoenari, keinu bat egiten diot. Di
diskurtso denak buruz ikasi, dituzu eta mekauen. Gero praktikan ipintzerako, laister egin duzu hemen. Sobran daudela ongi dakigu, bai non nahi eta bai hemen. Urrengo astean bat falta bada, badakizu nor izan den. Ane Erreta Julio, ondorengo ofizioa zuek biok egingo dezue, baino aurrez bertso sorta bat entzutea nahi nuke. 86. urtekoa da sorta, baziren 2 disko edo 2 kasete, gure etxean behintzat Goierriko bertsolariek ateratakoak, eta sorta ordurako jarritakoa da Patxi Iraola Zaldibiarrak, izena Zaldibiko bideari du bertso sortak, luze xamarra da, 5 minutu pasa badira, dozena bat bertso dia, 12 bertso, baino Jon Ordozgoiti soinu teknikariaren oniritziarekin, eta batez ere jartzen asmatze baldin badu, uste dugu merezi dula sorta osorik entzuteak, eta gero gaia jarriko dizuet, baino lehenbizi entzun dezagun ba. Patxi Iraolaren Zaldibiako bideari bertso sorta. Iristen geranean ordizi ondora, hartu beharra dago patxaran denbora. Nola pasa pentsatzen zulotik zulora, zuloak erdian da zuloak albora. Ia ezer gutxi da zulotik kanpora. Bete izan dituzte noizik bakoitzean, brea mordo batekin tontorka antzean. Nola txingorri muño sarri belazean, baina egun bateko euriak jotzean. Denak garbitzen ditu denbora motzean. Bazterreko kunetak urbide jakinak, aspaldiz garbitu ez da daude zikinak. Eta urak dabiltza hortik aldeginak, autoak pasatzean aizer zipristinak. Garbitzen dizkigute belarri eskinak. Basarritar batekin auzitan daudela, eta jakin dut berak arrazoi duela. Emateko behar du hartzeko bezala, sekulan gauza honik ez dago bestela. Noiz arte jarrai behar ote da honela. Urbanizatu eta lurdanak balora, etxez edo fabrikaz leizkenak gedora. Jakin gabe noiz arte eta zenbatxu denbora, baina une berean zergaetan gora. Nunai ez da berdina arantzonen loda. Nola diputazio berdin Ibarduero, eman izan dute 11 enredo. Bat kontra hartzen bada arrazoitan bero, espropiazioa azkenean gero. Ontan bihur liteke txango dena edo. Olako zerbait ema dago ordizian, lurrik ordaindu nahi ez zergen premizian.
Eta basarritarra arrazoi guztian berea eskatua sartu da auzian. Ez egin bazioten gauza justizian. Oiek dabiltzalako dabiltzan moduan, horra azkenerako nor pagatzen duan. Egunero hor gabiltze etorritakuan, noiz enterrako geran batxe edo zuluan. Zalaparta ederrak horitut lenguan. Lengo egun batean nete mobiletak, hartu dizkit gainetik botatzeko setak. Itzutu zuelako baten bizikletak, aurpegiz lurra bota oiek urraketak. Ez pentsatu direnik gero berriketak. Bizikleta zale bat ez argit ez Kristo, eskarmentu gabea naiz paseak kinto. Olaxe ibiltzen da zenbait txoripito, ipurtu nion baina joban nuen kito. Aurreko potzuan sartu balitz ito. Deskuida nintzanean piloto itxutik, salbatzen egin nuen handuen guztitik. Ni erori nintzan da ura geldizutik, urpalasta galan pasar nintzan putzutik, gorputza preskatuta odola musutik. Pasa naizen baitaldi gazita gozotan, gerta nintzan bezala xelebre goizkortan. Uste gabean sartu oida arazotan, noiz nahi utxe egiten da ez nahi edolotan. Horra nire kaso bat 12 bertsotan. Bueno, eskerrik asko, Jon. Aner eta Julio, 39 urte pasadira, Patxi Iraolak bertso sorta hori jarri zuenetik, baina gauza batzuk ez dira gehiegi aldatu. Zaldibian laster, urrengo urteko urtarrilean edo bidegorria egingo omen da ordiziaraino, zuek biok bizilagunak zarete. Kontua da, zuek bizizareten etxe aurretik pasako omen dela bidegorria, eta zuen etxe aurreko lurzatia espropiatzekotan direla bidegorriaren obrak egiteko. Bizilagunak, Aner eta Julio, bidegorria egingo omen da laster, Zaldibiatik ordiziaraino. Kontua da, hauen etxe aurretik pasako dela bidegorria, eta etxe aurreko lurzatia espropiatuko dietela obrak egiteko. Ez du asko aldatu urteen etenak, begira nola gauden gaur hemen gaudenak. Bidegorriak behar dira ziklistenak, gorriak ta berriak ta gero problemak. Karreteratik traban joaten dira dena. Honen gisako obrak zer dabiltza eusten, zer lortzen dute eta
zer da gero hausten. Bide gorri zein brea herria itxusten. Zer zentzu duten sarri garbi ez dut ikusten. Ia guri begira egiten dituzte. Begirada ezkara baizik eta itu, honek berez akatsak ditu infinitu. Ekspropiatu eta geu ezin mugitu, bide gorri berriak ta ondoa ditu. Lau eginarren ere zulo asko ditu. Aldatu nahi dituzte gure bide ertzak, ez dakit behar zuen hau gure jendetzak. Orain Salomon gorrita Adidas beltzak, ibiliko zaizkigu haien ametsak, bide gorriak beti domingeroentzat. Ordiziatik ona egin nahi bada jai, bizikletan joateko zein izaten da gai. Basurekin bezala da kontu hontan ai, importanteak dira ta behar dira bai, baina etxe parean inork ez ditu nahi. Bai, amen egin behar diogu zerbaiti, errezeloz beiratzen ni obra zenbaiti. Dena da berri egin, dena da eraiki, begiratuan goiko tontorta ordoki, pasiatu nahi dunak badu nahiko toki. Ta behin espropiatuta ein bedi txukuna, ze utxutxa bidali digutela gutuna. Udalak egin beza behar den jarduna, eta bizikleta bat opari laguna. Behin eskatzen hasita elektrikaduna. Elektrikoa bada hobea da are, ta gero pasiatzen banako tapare. Bide gorri berri bat, zelai eta bare, ertzean kamara bat kable eta software, zaldibi gelditu da Donostian pare. Binakako lanak burrengo bi hiru ariketatan aparte utziko ditugu, eta burrengo ariketan Maider zuri bakarka kantatzeko gai bat jarriko dizut, hauxe da gaia. Gaur egungo gurason kezketako bat da beste hainbat kezkaren artean pornografia. Hau da, gure seme-alaben, gure nerabeen eta gazteen porno kontsumoa. Baina kontua da, helduok ere kontsumitzen degula pornografia. Zu Maider ze harreman daukazu pornografiarekin? Dudana azaltzen utzi,
Dudana azaltzen utzi, ez dut askotan ikusi. Nik daukadan harremana, da nahiko txarra ta gutxi. Da nahiko txarra ta gutxi, ez dut askotan ikusi. Gaztetan mutil batekin, gaztetan mutil batekin, sexu jolasariekin. Ta berak egiten zuen bertako ereduekin. Bertako ereduekin, gaztetan mutil batekin. Horixe da betikoa, horixe da betikoa, naizta ez den logikoa. Nerabek ez dutela begirada kritikoa. Begirada kritikoa, horixe da betikoa. Klasean hainbat nerabe, klasean hainbat nerabe, bi klase daude atabe. Pornoa ikusten dute bi aldiz pentsatu gabe. Bi aldiz pentsatu gabe, bi klase daude atabe. Ta bi klaseen artista, ta bi klaseen artista, zabaldu nahi nuke bista. Batzuek asmatu zuten, noizbait porno feminista. Noizbait porno feminista, zabaldu nahi nuke bista. Ikusteko bagara gai, ikusteko bagara gai, kritikatzeko ere bai. Ta ala ere sexua, ez dut kriminalizau nahi. Ez dut kriminalizau nahi, ikusteko bagara gai. Pornoan agertzen dira, pornoan agertzen dira, bi gorputz elkar begira. Eraiki beharko dugu guk horren alternatiba. Guk horren alternatiba, pornoan agertzen dira. Gure oe jolasetan, gure oe jolasetan, esan nahi nuke benetan. Norbera jardun dadila pozik dagoen horretan. Pozik dagoen horretan, gure oe jolasetan.